Zorionak, Iruñan garaipena nahi zenun, ikusita sailkapen nagusia zinezkoa zegoela etapa atzoko etapanaren ostean, eta gaur perfecto junda amaiera, egia da amaiera eroa izan dela, baina, garaipena lortu duzu, horrek balio duela. Nola junda etapa? Bueno, hasieran suerte txarra eduki deu, eta eroriko bat izan deu, eta burua hotz mantendu deu, eta lasai jungea pelotoian sartzen. Eta haenek egun nahi genula etapa edo lideratoa, eta saiatu geha Lukakin, Luka aurrea junda, karrera oso nahi induz, egun guztia iesaldien junda. Eta azkenen hemen denak batea sartu geha eta garaipena lortzea lortu. Azkenean lehenengo etapako iesaldi horrek lortu du podium osoa betetzea, amorroa pixkat hor dago, ez? Hainbeste mugimenduetan sartzea, baina horrez, eta seguro amorroa zuen taldeana, ekainen, erorikoa eta lasterketa bertan usteana. Aurreneko etapa hortan juntzitza egun, nik usteeten hori ez, jendeak ez dakit, ni saiatu nintzen harrapatzen, baina azkenen, beti ezin izan izatea. Eta bigarrengo etapa hortan bai pena ekainek erorikoa izan zulako, ze ekain baita oso forte zion eta igual gaur beste aukera bat izango genuen behakin, baina dena ezin da, así que guztua. Dena dela, etapa Iruñan urteko helmugarik politenan irabazi duzu, zenekin, hemen irabazi nahi zenuela, nola junda amaiera? Esan indarrakin sartu naiz eta Hector aurretik zijoan, suerte txarra eukidu eta erorein da, baina fuerte arrankatu dut eta ondo irabaztea lortu dut. Zorionak.